mugimendu feminista osatzen dugun kolektibook kalera atera gara. Gure mugimenduaren eta mobilizazio sozialaren aurkako errepresioa salatzeko. Iruñeko 2021ko martxoak 8an gertatutakogatik. Gure kidearen ganako prozedura judiziala ireki, atendatu delitutzat jo eta 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen diotelako gaude gaur hemen. Eraso honen aurrean ezin gara isili geratu, ezin dugu onartu. Eskerrik asko mugimendu eta borroka feministaren indarra eta elkartasuna erakusten ari zareten guztioi. Lehenik eta behin, gure babesa, maitasuna eta indarra helarazi nahi dizkiogu Nafarroko justizia deritzon prozesu horretatik igaro behar izan duen kideari. Nahiz eta argi dugun justizia ez dela kasu hau kalifikatzeko hitza. Beste behin ere guk, feministok bagenekiena eta salatzen genuera erakutsiz. Soilik zapaltzen, zigortzen eta biktimizatzen gaituen injustizia baten falazia eta matxismoa da hau. Duela hilabete bat, kaleak beti genituen, gure diskurtsoaren bidez, edukiz betez, oio eta forma berarekin. Erretzen gaituen sistema honi zu emango diogula. Matxista, arrazista, kapitalista, heteropatriarkala eta kapazizista baita. Jakin bagenekien eta badakigu sistema honetan ez dagoela alternatibarik. Sistemaren trapu zikinak argitara atera behar genituela, eta berriz ere salatu behar genuela baliabide publikoak ez daudela bizitza kolektibo eta komunitarioaren zerbitzura. Esku pribatuetan eta interes ekonomikoetan baizik, pilak eta kapitalistaren logikan jarraitzeko. 2021ko martxoak 8an feministok nahikoa zela esan genuen. Zaintza sistema publiko eta doakoa eskatzeko irten ginen kalera. Badakigulako posible dela eta gure betebeharra dela indar politikoei beren konpromisu feminista eskatzea. Ez ditugu lazo morerik nahi. Politika eta neurri feministak nahi ditugu. Horregatik, 2021ean ekintza bat burutu genuen, zeinetan laukide modu simbolikoan kateatu ziren Nafarroko parlamentuaren kanpoaldean. Berehalako neurri batzuk helarazteko, pertsona guztientzako benetako bizitza duina eta konpromisu feminista lortzeko bidean aurrera egiteko balio dutenak. Gainerako guztiak ezagutzen ditugu, horren lekuko diren irudiak hor daudelako. Poliziaren bortizkeria erabat neurrigabea, tirabirak, kolpeak eta karga poliziala. Bikidek arreta medikoa behar izan zuten eta kide bat atxilotua izan zen. Orain, autoritatearen aurkako atentatua leporatzen zaio atxilotutakoari. Delitu hori grabazioetan frogatu ez denean eta tartean dagoen foruzaingoak berak ukatu egin zuenean aurretiazko ikustaldian. Ez badago irudirik, frogarik eta inplikatuak ukatu egiten badu, zergatik gaude gaur hemen prozesu honetatik pasatzen? Errepresio polizial, judizial eta argi eta garbi politikotik defendatu behar garelako beste behin ere. Guretzat, bidali nahi duten mezua argia da, desmobilizazioarena eta beldurrarena. Prozesu honekin jarraitzea mugimendu feministari zuzenean erasotzea da, deserasoa garelako, kriminalizatu nahi gaituzte, kaleetan jarraitzen dugulako, azten ari garelako eta gure diskurtsoa aurrera doalako. Gora borroka feminista!